Gaztekineko metodologia aztertzen hasi ginenean, lehendabizi gure baitan salto egin behar izan genuen, txipa aldatu den zuzen ere, ez genuelako nahi, bueno, pues, kongresu handi bat, aditu handiekin eta leku handi baten egin, ez? Aski irutzen zitzaigun parte hartzea sustatu, ezberdinen arteko elkarrekintza eta errespetuan oinarritutakoa. Prozesu parte hartzaile hau beraz, bianka edo proposamen barne biltzen dituena esan genezake, lehendabizi topaketak, gai ezberdinen inguruan jorratu ditugunak, eta gero kongresua, hain zuzen ere topaketetan ateratako ondorioak aztertzeko burutuko den kongresua. Gai ezberdinak jorratu genituen eta horretarako bueno, gaiak definitu egin genituen, inkonstientzearen ariketa batekin. Behin gaiak kokatua, roleplayinak egin ditugu, hain zuzen ere bueno, egoera virtual ezberdinen inguruan aritu gara edo fiktizioen inguruan, non batuaren teknikariak, politikariak, elkartetako gazteak eta gazteak oro har, eta bueno, egoeran gatazka jarri dugu mahai gainean eta gatazka horreri bide ematen saiatu gara. Hor aurkitu gara parte hartzerakoan, gazteak parte hartzen dugunean aurkitzen garen oztopo guztiekin. Gazteekin egitasmoa izan da oso aberasgarria guretzako, sektore ezberdinetako pertsona ezberdinak batzea lortu dugulako da. Herri mugimenduko jendea etorri da, teknikariak etorri dira, helduak ere etorri dira, eta noski ba gazteak ere etorri dira. Eta bueno, azkenean gure ustez hau ez da askotan gertatzen, eta gazteekinekin lortu egin dugu. Ba, politikariak askotan gesatzen dira gazte gutxik parte hartzen dugula eurek abiatutako prozesu parte hartzaileetan. Eta guri antzekoa gertatu zaigu baino alderantziz, ez? Gazteok deitutako prozesu batean ba, guk nahi baino politikari gutxiago parte hartu dutela. Gustatuko litzaiguke gazteekin izatea hasiera bat, ez? Azkenean gazteon ahotsa gero eta gehiago kontutan izateko abia puntu bat. Come on, papillons, cassette, DAT, migration. Si vous avez compris le gougou mystère, faites la gougou danse, sautez dans l'air, faites une grimace, faites le kung fu. Là, vous êtes en train de faire le gougou.